aste honetan etorri dira geofisako topografoak eta ez dakiz josi dute tozu ez, gure ortuak eta landa eta orduan, bueno, ba konsideratzen genuen ja nolabait hori obraren hasiera zela eta ba eurak gu bota aurretik, ba erabaki dugu tosura dauden aksesoak edo ba iztea eta hemen ba erresistentzia deialdiarekin jarraitzea. Momentuz ez dira etorri, baina bueno, guk animoz eta ba topera gabiltza eta pitxaroten, baina gitarrak berdin jarraituko du. Orduan ba hori deia luzatzen diogu Getxoko herriari, Uribe Kostako jende guztiari eta Euskal Herrikoari, zegatik ez, ba ona etor dadin, ba guri babesa ematen eta tosu defendatzen Ibarrengoako.